Ongi etorriak txorienez sasoi honean programara. Kaixo zigor, zen muzua egun ona. Ondo, mitxe. Lanerako, kontu kontaria hitzeko, edo zertarako prest. Ados, oso ongi. Gustatzen zait, gaur ekarri ezun atorra, bai hoxe? Hawaiian. Hawaiiarra, bai. Hawaiiar basolarin alkandora, ez da? Ez da hori. Bueno, gaur prestatuko duen errezeta ez da gure uzta, baizik eta Instagrameko It Girls, gidoi basua SS kontutik hartutakoa da. Bertan, hemen Donostinguruko hainbat jatetxe, taberna eta halako toki xambangarri publikatzeaz gain, errezeta ugari ere zintzilikatzen dituzte. Beraz, errezeta hauetatik 2 aukeratu ditugu, eta kasu hontan, nahiko bitxik dienak, ez bat behintzat, bat bestea baino bitxigoa. Eta zer den fitogiekin indako lako sandwich bat, guk gure ekarpena ingo diogu honi, ganberro estilo bat emango diogu edo gehituko diogu. Beraz, gaurko errezeta lehenengo eta behin izango dena da hawaiiar sandwich berezia hegaluze fit ogiarekin. Eta guzti honi gehitzeko, saioan zehar, lol izango da gurekin, gogoratu gure baratzezain eta lorezain aditua dela, beraz, zer kontatu izango du, eta guk zer entzun eta zer ikasi ere bai. Seguro baietz. Beraz. Ni hor nago, lehenko eta behin, hau hawaiiar ez dela, hori egitzen gogo. Baina, fit ogia. Fit ogia, bai. Gero sakonduko du honen ingurun, baina berez... Horri esan dituzu gauza batzuk, baina, opil moduko bada, betidanikin izan dena, baina oain alako keto eta zetogeniko dietatan edo olako indarra hartzen ari dena eta modan jartzen ari dena. Hau da, inungo irinik gabe, arraultzekin indako... Esan genezake oinarri bat. Ogi ez da, baina bueno. Eta keto dieta horiek zer dira? Low carb, hau da hidratorik gabea edo hidratotan baxuko dietak, elikadura estilo. Hau da, aragiak, proteinak, eta olako gauza barazkiak eta sartuta. Gauze da gehien, txundigarrina da, errezeta honetan nola iten den arraultzekin olako opiltxo bat 3 minututan, zaporez ez dakigu nola geldituko den, orduan, guk hemen ingo deu froga. Bikain. Hoxe da gaurko errezeta honen gakoa. Beraz, It Girlseko honako ataritik ateratako fit ogi hau da hegaluzena kasuntan. Indatxeke gazta krematxukin edo aguakateakin ere bai. Beraz, hemen behar deuna da arrautze bat eta zuringo bat, legami arrotzaia eta hegaluzea kasu hontan alba da naturala esaten dena, oliotan ez dena. Eta gero ura oso ongi kendu. Hau iten dena da, dena irabiagailuko ontzian sartu eta irabiatu, dena pure moduko bat. Eta, esan dakoa, mikrouin labean sartu, potentziarik altuenean 3 minutu. Ikusiko duzu, lurrina ateratzen dela, lurruna barkatu, eta, baina tortilla antziko bat izango zen, ez? Nola esaten da, esponjoso? Baina, karo, azkenean da tortilla baina legamiak gehitzen diogunean horrekin ingo diona da, hori, arrotu ingo du eta... Horregatik, betidanikin izan da, baina gauze zer den, aratago joan ez, pizzatako oinarri ere ikusi dela, edo ikusten ari garela. Eta hori izango da gure sandwichean ogia, esan dezagun azpikoa. Hau behin, ateratakoa mikrouin labetik ingo deuna da zartagin markatu pixka kurruskari puntu hori hartzeko. Eta gero beraiek It Girlsen, beraien gomendioa edo iradokizuna zen besterik gabe, beraiena zen, urdaiazpiko pixkat, edo jamonjor pixkat, edo ez, urdaiazpiko egosi pixkat, eta olako errukulakin hastea. Guk ganberro puntu emanteko ingo dugu hawaiiar erara. Hortarako ze behar duen, lakoia, emmental estiloko gazta onlako xafla hauek, eta gero anana edo pina. Eta gero honi gehituko diogu pipermin pikantea, eta hau joa labera. 200 gradutan gazta urtu arte. Bai? Ogin gainean jarri hauek, itxi edo ez itxi eta labera, gazta urtu arte. Eta gero It Girls entxalada bat ingo du. Hortarako daukegu errukulalde batetik, tipule bestetik eta tipule ingo deuna da potxatu. Edo hemen zueztitan gorritu, gozatu ingo deu. Bri gazta bat, kasu hontan, birri gaztak ere gure saltokitan gero zeta gehiago ikusi ditzakegu eta aizu zergatik ez probatzeko, ez? Azkenen jolasteagoaz gaur. Gaur da dena probatzea, dastatzea eta jolastea. Beraz, honen erdiko ikusten duzen kolore ezberdintasun hori, honek da makibarrun boiurra. Gero ditu hemendiken txampiñoi egosi batzuk, edo ontziratutako batzuk. Aranak, kasu hontan freskoak ez dauzkegunez lehorren, beraiek proposatzen du uda sasoikoa izango zen, freskoan, eta gero rabanito, errefautxo, hoxe.
errefautxoa. Vale. Oso ondo. Beraiek gomendatzeguena da ozpin olio gisa ere bai honako pesto ozpin olio bat, baina guk normala ingo duz, azken finen badaukegu zaporen asketa bat eta gehiagirez dispertsatzeko edo gehiagirez joateko, bai? Oso ondo. Listo? Bai, lanean azte. Esan dakoa, hau interesgarrie da, etxen indezakezu nahi baduzu probatzeko, eta gero ja, bakoitzan irudimenan arabera joan jolasten eta nahi duguna, nahi. Eta experimentatzen. Beraz, hemen, gure ebaluzia. Nastu berria. Bai, eta, oain joango ga, hortara, gehiago sakontzea, fitogi honen ingurun gehiago sakontzea. Oinarrizko 3 osagai behar ditu, batipat 2 mugiezinek diena, alde batetik, arrautze eta gero legamie. Ordezkatu daitekena, edo aguakate, edo gazta krematxue, edo aguakate. Bai, zaporea eman nahi dioguna, ez? Azkenean hor, suposatzen dut, antxoak bota nahi bai eskiogu? Baina kantitate gehiago nere bota beharko da, ez? Bai, antxoa nahi dut esan, antxoa pare batekin ero, zaporea emango jo, antxoana, ero muskuioak nahi bau, ero zaporea, baina bai, arrautza eta legamie, nahita nahi ez. Hori, nahita ez. Eta gero, hau, hor bada konzeptu gisa edo hemen fitogia deitzen zaio, baina hor ingeleraz esaten zaio, nola da, cloud bread. Hau da, cloud. Odei ogia edo erderaz pan nube. Hori da. Orduan, hemen, koiaratxo... Hemen hori bai, okinen bat entzuten egoten bada esango, horri ogia deitzea ere. Horregatik ukemendik aldarrinakatu nahi deu ez dela ogie. Hau berez, ez litzaiokela hola deitu behar, baina sare sozialetan hola zabaldu dela. Orduan... Baina hori da, azkenean ez, gertatzen zana, edari vegetalekin baita. Edari vegetalak hasieran esnea, arroz esnea, ero oloa esnea, ero deitzen zitzaien, da gero, esan zen hoiei esnea deitu zitzaiena, esnea da, behiana, ero, animaliena, eta bestea dira edari vegetalak. Eta hau ere, bai, ogia, egia da ogi funtzio ingo digula guri, baina ogia berez ez da, ez? Ogi bat izateko irina beharko luke, irinen bat gutxienez, eta gero ura ura azkenean arrautza moduan ura sortzen dugu. Arrautza likido badauka. Azken finen prozedura hori, naiz artisaua, naiz industriala ez da makina ogi batek izango lukena. Hau da, irabiagi bat, ez? Eta guk mikroin labean ingo du, baina egin egitearen ikuste dut labean berdin inalko zala, eta sartaian baita. Eta esan dakoa, bietan bai, eta gero esan dakoa, haundinez gero, proportzioak handituz gero, pizza baten horia bezala ere ikusi da, gero nahi dunak, nahi duna bota. Hemen, gomendioak, hainbat iturri konsultatu ditu, ogi hau beste olako erabiltzaiek edo sukaldarik nola iten duen ikusteko. Orduan, denatatik agertzen da, sakonegie onako taper baten indaiteke, baina sakonegi ezin dela izan. Tapa baten iten baldin bada, guk egia esan olako silikonazko baten balio digu, eta ateratzen zaigu, hori bai, papera hau sulfurizatu jarri oinarrin. Bai, silikona izan da itxatzikena? Gero ikusi, ez da itxatziko, baina igual erresago izango zaigu ateratzeko. Zeren eta paperan ere gero itxatxingo zaigu behin ateratakoan azkar baten. Aterata da, setxun kendu bartzaio papera. Ez dakit ulertu den ez esan nahi duten. Zingo, igual itxatxingo da bertara. Bai, lurrin ateratzen zai. Lurruinoik azken finen, ure bezalatatzen zaio edo kondensatu eta itxatxitzen da. Orduan hau, ongi zabalduko du, eta hauain esan bezala 3 minutuz mikrowin laben sartuko deu. Eta bien bitarte hortan, Loli hor daukegunez, beraren gana gerturatuko naiz, ea zer daukan kontatzeko. Ongi etorri, Loli. Kaixo, arratsaldeon. Galdera txiki bat. Gure sukaldetan oso oinarrizkoa izaten die baratxurik eta tipulek. Hauek gure baratzan ekoizteko modurik bada? Bai, begira, adibidez gaur txalotak sartuko ditugu. Sukaldean eta baizuk eta baizigorrek gustuko dituzue, orduan gaur txalotak sartuko ditugu. Bai? Bai. Horiek tipulatxak ere deitzen die. Bai. Edo frantses tipule. Hori da. Orduan, begira zerresa. Betiko kontua, bulbo txalota hauek badakizu. Zaina lurrera eta pikuak gora. Txontxorra gora. Hori da. Orduan sartu, bizka bat bildu eta utzi. Hola, hiru bihatze horrela utziko ditugu, bai? Bata besten arten, tarte bat utziz. Hori da. Eta hauek sartzeko garai berezirik badao? Bai, orain. Udazkena, negua sartu baino lehen, hor.
Orain gara jona da. Eta jaso, gutxi gora bera ingo genituzke? Bai, segun, 12, 16 astere, bai, igual, segun astiak, baino, bai. Eta kasu hontan, olakoak erosteko garaien, olako landaketarako bulbo edo ditzen den hauek, nola aurki ditzakegu? Poltsatxotan, hau bezala, granelean? Granelean izaten die, baino, segun ze barietade, ez, orduan horrela etortzen die. Normalian, edo 15, 20, 25 tipul edo bulbo, normalian horrela etortzen die. Orduan, bueno, pare batekin baduzu tipula udaberri guztirako. Eta honetaz gain, olako baratzetan edo sartu zakegu lurrean edo lorontzitan, ez? Baratze lorontzi edo esaten dena aukerari bada. Bai, lorontzi eder batian, edo izaten die baita ere mai batzuk. Batzen txagu sartu benituen aurreko daran. Mai horitan ere tipula hau ze horreixa da. Eta gila da sukaldean bete behar duzu tipula orduan. Bueno, erreixa da, Bale, eta txalotaz gain aurkituko genuke? Bai tipulak, eta bai baratxuriak ere sartuko ditugu, letxu horiek jakentzian sartuko ditugu baratxuriak behar dire, eta igual tipula beste bariedaden bat, baita ere tipul xuri bat, edo, bueno, ikusiko dugu, zer behar duzuen sukaldean ura sartu beharko dugu, neska? Sukaldean eta despentsan. Dudari gabe. Interesgarria elolik esaten dena. Azken finean, etxen inditzakegu olako tipule eta baratxurik eta urte guztien izateko, Nik, harinez, gure etxean baduzko, aurten jasoitu, bueno, izan ditut, txerri tomateak, eta piperminak, nik ez da, gure hango ingurua da, nero, pikatzen dute, bazien, pipermin pikanteak landatu nituen, baina. Baina azken finen lurre daukena, baina lurre ez daukenak olako baliabidek izatea eta olako gomendia gaizu, beira. Bueno, hemen gurera, hau da emaitza, ikusten duzuen bezala, lurruna botatzen nahi da, orduan momentu hontan da, papera kentzeko momentu, Kendu. Jak. Erditik moztuko deuz, sandwich batek, bi aldek behar ditugu ikoa eta bekoa, orduan. Hortxe. Pintzela aterako zeniak mesedez? Zein? Pintzel bat. Malgotzekoa? Bai, mesedez. Eta jarraian, esan bezala ingo deuna da gorritu edo pixkat txigortze aldea ze honek, ematen du belakia edo esponja esaten dena, Hau, pinboa, badauka, holan itxurat, holan ikusita. Usai ez, Usai tortillan, usaienik etorren ez da tortilla usaian. Baina holan ikusita, holako moldeko ogi itxura badauka, zulotxok eta holan. Bai, eta horregatik, azken finen hau odei ogia ez, baino belaki ogia igual, Odeki joango litzaioke, baino, bueno. Hemen, olio txorrota da txiki bat, eta ingo deuna da margotu, ongi zabaltzeko. Eta gorritu berza. Eta bien bitarte hortan, aurkeztuko dizuegu honako It Girls, orrialde honen edo proiektua. Hauek Donostiako bi neskadiek kudeatzeuenak behintzat Instagrameko kontua hau, baino antza gehiore izango di. Eta nola sortu zen? Bueno, beraien kuadrilla baten zaletasune zen, jatetxetara joan, tabernatara joan, eta gozatu. Jaten gozatu eta gozatzen zuten ari argazki bat atera eta gero zintzilikatu. Gauza zer den, bazken finen, denak errepikatu itxezila, ze bakoitzak bere aldetik itxezun. Orduan esate zuen, osongi dau, azken finen gu gomendatzen ditu tokik eta, baino denak erabat goaz berdine eta momentu berdinen iten. Orduan, erabaki zuen kontu bat sortzea. Denen artean eta bertan zintzilikatzea eta dena bertan konzentratzea. Honela, jende guztitara edo bekeago iristeko. Eta, izena pentsatzen hasi eta esan zuen, zer daukegu amankomunen? Lehenengo eta behin jana gustatzen zaigula, orduan, It. Zer daukegu bigarrena amankomunen? Neska gehala, orduan, Girls. Eta gero, hirugarrena Donostialdekoa dela, orduan, Gidoi Baxua, SS. Eta bertatik, esan dako, azkenen, olako gomendio pile, zintzilikatu, helarazi eta gehiago egiten du, baina, bueno. Eta jendeak kasu egiten duela, jende pila batek egiten ditu, olako webguneak, gero tokiak eta gero eta gehiago daude, olakoak, lehen garai batean, gure garaian, zegoen... Hauzakoa, gazetaria bat zeuden, kazetari gastronomikoak esate zana, eta hor, normalean olakoetan,
hainbat aldizkari daukate, astebukaretan beraien aldizkari estra, ero erdian horri batzuk estra, eta hor agertzen die beti beraien kritikoa, ero kasetari gastronomikoaren eritziak, ero aste horretako bidaia, aste honetan ez da ize jatetxetan egon naiz. Eta haren buruz idazten du, pixkat bere historia, proiektuen nondik hasten zen, zer jan zuen, eta egia da, oso, nire gustatzen zaizkit, eta beti ohitura etxean egia izan dugu olakoa behitzea, eta gure aitzak hortan lan egiten zuen baita, orduan ezagutu du gertutik zer dan hori, olako toki batetara joan, eta prozesu guztia, hitz egin gero bertan jatetik, ez da bakarrik bertan jatea. Bertan jatea, horrekin atera aldozu, baina, ezagutzea bere, kasetari batek, aldizkari batean, eroin bar badu, artikulu bat idatzi behar badu, bakarrik esateakin ara junaiz, eta oso polita iruditu zait, eta oso ondo jandugu, ero, ez dakit, betin behar du gehiago, eta beraien historia pixkatako. Azken zinen, aurreko programa baten edo, azaltzen genuen bezala, kritiko gastronomin jakintza hori da, lehenengo eta behin olako ahoz zapai fin horrengatik edo bada horratzen, olako zaporek eta testurak bereizteko oinarri bat. Eta ero polita esaten dana, ez, hauek, ja ez dala, ze gaur egun hor pixkat guk sukaldariok kritikatzen du zemat sasi kritiko dauden hortik eta batzuek indar hartu dutela eta kontu zibili behar dela, Ez da gizen bateko sinesgarrintasun eman behar zaien, Eta kontu zibili behar dela, ze jente askoren eguneroko jana beraien esku geratzen dela, eta batzuk pasaiten direla, eta orduan, hor ja eukitzen bazu ikasketa batzuk atzetik oinarri bat eta urte asko hortan da mundu hortan, eta segun zer idazten duzun, kontu zibili behar dela. Eta holakoak, ez bakarrik gastronomian, orokoar, sare sozialek bere alde hona eta txarra hori daukate, atera diela, kritikoak, ezagunak, jakintzuak mundu guztietan, arlo guztiak balio ikutzen dituztenak, Eta batzutan, Eta gure haitxean kasua, ero beste kritiko hain batena, jakitea euskal gastronomi historia, anekdotak, beste jatetxe batzuetan zer egiten dan, munduan zer egiten dan. Horren gainean ikasiak eta ikusten dana irakurtzen dutela eta behiratzen dutela eta idazten dutenean ez dutela lan kasualidad idazten. Jose Mazpeitia bat. Gozaba da bere artikulu bat irakurtzea. Eta lagundu azken finen ostalaritzari gaina bultzada bat eman, eta hori, gero kontutan izan beharrena da, sare sozialetan lagundu bezain beste indaitekela kaltea, orduan kontu izan beharrena. Hemen, bi aldetatik pasa deu, eman dio olako geruza hori kurruskatzeko olako golpe txiki bat, eta guen joango gana da betetzen. Orduan hemen, bakoitzan apetitun arabera. 2, 3... Ez, hori gujamorru, jaimena. Eta jarraian jarriko digu anana, beste hainbeste, bat, edo bi, edo nahi dena. Bat, ez? Bat. Ni bagizu jaione, ez da inoiz txorien izan dugu, baina naiz oso hawaiidar errezeten aldekoa. Gaur agian hori izan da hawaiidar, ananana... Eritzia gaur agian aldatuko zaizu. Egia da, hemen askotan entzun izan da mundu bitan banatzen dena gehien bat horregatik, ez? Pizza hawaiiarrak aldekoak eta kontrakoak ditulako. Baina, eta historian nundi datorren jakingo bazenu, lehenengo eta behin, Hawaiian ezan sortu lehenengo eta behin, hortik azten gara. Hori da, baina hau kasu hontan, Alemaniar rolako sukaldari, telebistako sukaldari batek sortu zuen, 50. hamarkadan, zu bezalako pertsona batek. Horregatik, sasi sukaldari bat. Eta hawaiiar pizza kasu hontan Kanadan sortu zen eta greziar baten eskutik. Pixka kontatzeko, historia hau. 50. hamarkadan, pasaden mendeko 50. hamarkadan, greziar migratzaile ugari hartu zitun Kanadak. Besteak beste, 1.000 edo dena delakoa. Eta hauek, jatetxek, pizzeriak eta dinerrak iriki zituen bertan. Hor bazen gazte bat, Panapolus, eta honek diner bat irikizun, baina beti nahizun bestengandik edo bereizi, ez? Zeingo denik bestengandik bereizteko. Eta zaporekin jolastu eta bazun olako grina bat. Garai hortan ere, 1952 urten Hawaii, estatu ofiziala bezala edo identifikatu zen, eta honek mundu mailan esan zuen,
paradisua, irlak, palmondoak, eta bueno, Guztia. eta bertako janaria ere bai, eta bueno, honela behintzat, despentsa guztitan ontziratutako fruta tropikalak sartu ziren, tarten, pina edo anana. Orduan, bueno, Panapolus, hola izela esaten zuen baten, bueno, haizu, gazi gozo ingo nuke, pizza gazi gozo bat, eta nola ingo nuke, despentsan, anana lata bat. Eta intzun, formulakin asmatu zuen, gelditzeko etorri zen mundu erdintzako behintzat. Eta izena, eta zein izen jarriko jo, latan, olako ontzi hartan, edo anana lata hartan jartzezuna, Hawaii. Hawaiikoa. Baina hori da, ez beste, horatea zan telebista bat, olako kritiko bat, jartzen hawaiar pizza, hori jaten zuenak eskubide gorroto zituela pertsona horiek, eta, astakerik izan zituen. Eta alako baten, idatzi zion batek, esaten berak ere gorrotu zuela pizzari anana botatzen ziola, eta berak musika botatzen zizkiola almibarrean. Orduan, hau tipo hau geratu zen, kasetari hau esan ez, oraindik jentea okerrago dago, jentea badago, así que jarrai dezagun anana jaten. Hoi da, azken finen, Pizza bada azken guk esaten da. Pizza bati bota altzaio nahi duguna. Ze pizza bada azkenean oinarri bat ogia dala, azkenean ogi baten gainean guk nahi duguna jarri alda. Eta nik hor bereziena ikusi duana, holako tripaki olkikin da indako bat. Eta oso goxua zegoen. Eta anananez probatu duzu? Txarra da hola esateko? Aber behiratu begita? Ananana probatu. Baietz? Baietz? A ber, holako, zegatxe guztoz etorren eselanik alkondela Hawaii. Hauzema kilometro da Hawaii. Hemendik? Bai, 12.000 €. Nahi bazu jun egon batean, itxaso berdin. Txiloe usteia zuan iken? Jun, zei. Alaino junin barda, jaione? Bueno. Nila bizaukera izan nuela urte baten juteko. Eta? Diruri lortu. Hor dago, triatloian munduko lasterketa garrantzitsuena, oin izan da, urrian izan da. Egiten da Ironmana, ez duzu, entzun duzu inoiz Ironmana, burnizko izona, ia 4 kilometro igeri, 180 bizikletan da ero berreta 2 kilometro. Hori Hawaien egiten da. Eta hor juteko sailkapen badago, edo norrezin da. Eta dago, urrengo astean egiten da, Xterra, deitzen da, berdina, baina menditik. Eta nik aukera lortu nuen sailkapena mendikora jutea. Baina nitxoen lortu behar ziren, ia 3.000 € garaino jugun, da azte betean egoteko, eta urruti dago, egia zan, bidai ez da izan bazan, 2.000 € behar nitxoen, orduan. Bueno, politxe izango zen zuara iritsi eta onako lehi edo olako koro hauekin edo hartzea, ez? Baina nire olakoa jarri izan diate. Baina gau erditan zean parrandan zabiltzenen. Ez, Katmandura iritsi ginenean, Nepalen. Plastikozko bat. Baina, etxan, lora kontu baina, lora kontuko, gero jarraituko du, aurrena, eloli hor dago, eta... Segundu txiki bat, hemen induna tipule potxatzeko edo sueztitzeko Julianan moztu du, eta, guain loli ingana noa, bueltakoan jarriko etitzen, zuaitzali eta bana. Hau da, lore sorta, loli. Bai. Zer ekarri diguzu? Bagira, gaur nahi nitzun erakutsi txillarrak edo brezoa. Txillarrak edo erikak baitaren, segun ze variedade erikak dire baitaren. Orduan, negu-neguko landare bat da, nire gustokoa arroxega. Eta, bai kanpuan eta bai etxe barrenean ere ongi egiten da. Egia da variedade hau, etxe barrenean, igual nizerak eta 15 bat egun edo horrela ureztatu gabe lehor dagoenean, emakumeak hilian ematen dugun laka hori, laka pixka bat eman, eta besterikan gabe horrela edo zein tokitan etxe barrenean, nik zer dakit urte bat edo horrela nahiko ongi irauten du. Behin bakarri botata laka hori lehortuko litzateke edo pixkat ingolioko lako pelikula bat, ez? Hori da, orduan ez du lorerikan apenas galtzen eta beri hortan egotzen da, goxo, urte guzia. Hori etxe barrun, ez? Etxe apaintzeko, eta kasu honetan hemen lorontzitan ditunak, bi bertxekoak izango litzeke, ez? Lorontzitako eta besteak kanpokoa lurrean ere bai? Bai, kanpoko variedadeak ere lurrean ongi egiten dire, lur normal batekin, ongarri pixka bat, urpikin bat noizian behin, eta hori, loretan baitaren martxo aldera arte edo,
ongi egotzen dire. Eta asko onditzeie? Ez gehiegi, Ez gehiegi, motxel-motxela da, txikitxoak. ez gehiegi, eta hori badire bai xuriak, bai arroxak, moreak, eta bueno, orain nahiko modan jartzen ari dire, baina tintatuak etortzen dire, urdinak eta horrela, nik ez ditut gustukoak, baina bueno, azkenean, aukeran, bere kolorekoak, hau, eski politia da, Eta zu kasu honetan arroxa zergatik? Goraipatu eta bain arroxa zitzen zergatik? Ez dakit, nik gustuko dutelako arroxa, eta guk gure itxian beti izan du da txillarra arroxa, urte guzilean. Eta ez dakit nik horrela, niretzat goxotasuna ematen dit arroxak. Erleak erakartzetio gero ez diteko eta izaten da, ba? Baitare, baina, bueno, erlea egila da, hori, txillar hori, erleak gustokoa dute, baina hori mendilan, ja, etxera eta horrela, ez dira inbeste. Basa txillarra. Hori da, bai. Eta hemen, etxeko txillarra, lorontzitakoa gero zaintzarako ze lur bota behar dugu, sustrato bat bota behar dugu? Bai, sustrato normal bat, ongarri normal bat baita ere, oso erreixa da, ez du horrela berezitasunik ere. Ura ez du gehiegi nahi, egia da, bueno, neguen zaparradak galantak hartzen dituzte orduan, aste horietan ez ureztatu hori dudarik gabe. Baina arazorik ez daka, oza, erreixa da. Bikain, honela, bida, apain ditzakegu gure terrazak, eta hau ere karri diguzu, ez dakit, ze... Bai, bueno, honen gain, datorren hastian hitz egingo dugu, kuriosidadia daka gure zigorrek, eta, bueno, proposamenak ekarri ditu, eta bere etxerako, ez dakit zer nahi duen seguro, baina, bueno. Continue. Zuk noiz batxe hori bai, eztie txillarran eztie eta jan bai, baina bazenekin nolakoa zen lorea? Egia esan, ez? Entzun da irakurrita hori beti, ez? Miel de brezo, bai, oikoa, bai, baina nekien. Babitu. Bai. Eta lorontzitan etxean ingurun eukitzeko edo... Erlez dana beteta. Eta, erlauntza bat etxean jartzia? Bueno, oia demasa izango litzeke, oze. Bueno, hemen, gure zartagia berotzen, tipula jarriko du erregosten. Bien bitarte hortan, bueno, gure baratzen ditu nolako urazak ekarri ditu, eta zigor. Garbitu da. Gero, Juliana bueno, garbitu gizu bai, azken finen, onako errukula hori, gehitzeko. Errukula probatuko zinuen eta dena esango zinuen. Ze pikantea edo, ez? Badaukolako piper beltzan, tankerako zaporen min hori edo fuerte hori eta alaxe da. Bai, baina behitu, errukula bada, nik uste dut, pizzak aipatu ditugu lehen, hawaiar pizza, errukula izango da, barazki bakarra holan ikusi dana, hainbat eta hainbat pizzatan errukula erabiltzen da. Bai? Bukaran, pizza egiten da labean, eta ero ateratzen dizkizute, eta 3-4 pizza omen daude, izenako ez dakit esaten, baina hemendik nik askotan jan izan ditut, Italian da oso goxoa, eta jartzen diote gero errukula gainean. Albaka balitz ezala? Bai, errukula osto batzuk hori da, osorikan, eta ero intxaurrekin ero, eta oso goxoa, eta ematen diote ikutu bat, probatu etxean egon baten. Probatu egon baten etxean. Bikain, bueno, haizu, Italiara joan da pizzak eta bar, baina jaguaiz gehiore itzein bar deu. Bai. Zu esan dezu, onako loreoik jantzi izan dizkizuela. Bai, nik hori, Nepalen, joan ginen lasterketa batera, eta Kathmandura iritsi ginenean, lehenengo zein zidutena, iristean korrikalari guztiak hotelean, izan zen olako lore koroa jarri zuten. Nepalen. Lore usai bat, jaionen? Baina hori ez da Polinesian edo Hawaien izaten. Nepalen? Nepalen, lore horik ziren danak, horiak, eta kriston koroa, eta nik orde inuen, egia da ja egunak aurrera jonala, egin genitun 10 egun, ero gutxienez. Zemat, 2 aste egin genitun. Eta azkenean jota simeldu eta bukatu zuten, da ezin esan nituen etxeak arre. Oso gaizki, zeren eta hori azken finen, Hawain eta Polinesian olako ongietorri edo agurrerako ikur bat bezala, bada laguntasunerako edo adeitasuna adierazteko beste ikur bat. Hau da, batek oparituz gero olako lei edo lore koroitako bat oparituz gero, oparie jasotzen dunak hartzen du konpromezu osoa eta sendoa hori zaintzeko edo zainduko dula. Baina zein bar dituzu, hortik banan atera eta uretan sartu? Edo lehortu bitu nola esan duen lolik. Zimar da txillarra etxen mantentzeko eta lehortzeko. Hileko laka, berdin. Zakit, ez?
jaione, gero 4.000 metrotan ibili garri izan ginen, astebete korrika egiten da. Zu, loretan gogoratzeko honitzela ni. Gaina ni, bueno, nire tamainakin jarri ziaten holan, da, ez da irudi hori ikusi duzun, Frantziako Macronena juntzala Polinesia Frantzia eta jarri zizkiote, zema jarri zizkiote? 2 euro jarri zizkiote, baina gero hor meme batzuk atea ziren. Zigor, jarri zizkioten eta enredatu intzitzezkion. Enredatu? Hoi da, hegazkina iritsi eta izaten da, ez, ongi etorria, batzu igual alfombra gorrie jarriko iete, aita santu ez dakizue jarriko ien, eta Macroni, onako lepoko hau jarri zizkien, baina bata bestean atzetik eta jarri, eta bapaten, enredatu intzitzezkion. Lorontzia, ematen zuen horrek? Ez, lorontzia, bueno, memetako batek behintzat, ematezun egu berritako zuaitza. Eta bestela, esan dakoa, Macroneri, egunen baten nola politikan ez badoakio ongi, gauetan saltzen hasi daiteke parlamentan. Lolirekin entzitea daukat, igual haizu, ez da hit, igual interesatzen zaia. Han jentia frantzitik eta gerturatzen badiero. Zer, olako koloak. Lora dendara, izatean norbait frantzesa hitz egiten du, no? Bueno. Zeratik ez? Bale, horrekin niko daukuzu, ez? Bai, listo. Hemen, poliki-poliki errefautxoak zatitzen eta txikitzen joango ga, olako xafla fin-finetan mozten. Eta, bueno, azken finen, entsalada montatzea besterik ez da izango. Honako tipule honek inbarra daukena da, oain da, ongi zer ditu. Hori azkeneko gazta urtuk, magia, xarma gazta urtuk. Eta barren gorrin nundoaz, jaia? Entsaladan. Bale. Aparte gero ensaladan... Eta gero ingo diogu ozpinolioa. Ez balimakizu zerren, abez ozpinolio harin batin, azkarra. Azkarra? Bai. Zen neurri erabiltzea ikusuzu, 3 eta bat? Bai. Maonesakin bezala, ez? Aurrekoan ez da bat hori izan zen, maonesa. Maionesan, nik egia esan, ez dakizkit neurri, nik hori bai dala gauza bat, badaude gauza gutxi batzuk begiz iten dituenak, baina maionesa begiz iten dut, eta ez dakit neurri batzuk estandarra dauden. Bai izan beharko zen egia da, arrautza, eta ero likido bat, olioa estana likido bat, eta hor arrautza sartzen da, eta ero sukua botatzen diona, olimoi sukua ozpina, izan beharko zen 3 olioanak, eta bate igual, bestea, beste guztiak. Hori da, alde baino gehiago igual, olako formula hori gehiago ibiltzen da, bestea, esnea edo esneakin denek, laktonesa bat denen, baina bueno. Bai, a ber, ospinolio normal bat egiteko, eta beti ondo ateatzen dana, neurria da. Koiala bat hartzen duzu, berdin da, 20 lagun bazarete burduntzaldi hartu, 3 olioanak, eta bat ospinana. Bat hori izan alda osoa ospina, ero erdia ospina eta limoia, ero ospina eta txakolina, ero nahi duzuen. Normalean, ospinolio normalaren errezeta holan esan dezagun klasikoa eta estandarra hau izango zen. Jendeak bai egiten du, hau euki horrelako biberoi horrelako bote batean goraino beteta, nasketa honekin, eta ero, entzaladak egunero jateko bazaete, gero ala nastu hori jatetxetan egiten da. Nastu, gainetik botatzen diezue, eta gatza ere botal diezue honi. Eta dena batian botatzen diezue. Eta orduan, badakizue beti normalean, ze etxe batzutan gertatzen da, gaur, ospin gehiei bota diezu, ero gaur ospinik ez diezu bota. Normalean errezeta universala hau izango zen. Bueno, universalaz aparte, frantzesa ere badao eta asko gustatzen zait, ozpinolioa eta iten da honela. Hau da, zaki probatuta zauden. Iten da, honako ontzi baten oinarrin botatzen da ziapea edo maionesa. Maionesa bat bota eta jarraian olioa, zigorrek zandun bezalako neurritan edo, ozpina, gatza eta jarraian nasi, adaxka batekin, eta gero bota beharreko uraza, letxue, tomatea bota beharrekoa, eta gero nasi eta benetan. Hori beti garrantzitsua da, ensalada bat iten duzuenean, oberena da, eta hau, beti nesana jatitxetan egiten da, ensaladako oinarri guztia, onduta jun behar den guztia, bota hemen, ospin olioa bota, eta ero eskuekin nasi. Eta ero platerean jarri. Ez gainetik bota. Eta hori izango zen, era egokia ero oberena. Eta hori, guk hainbat jatetxetan egiten zana, aldamenean guarnizio moduan, ero olako ensala txiki bat eramatez bazuen, aparte ontzen zen ensala hori, eta gero olako aro batean ero sartu, eta tak, eta hor, perfecto, eta ja onduta.
Ze bestetara, bueno, badakizu, alde batetik igual ospin gehiago eroriko da, bestetik limoi. Hori izango zen. Eta gero, hau da, simplea, esaten dana, ospin olio simplea. Gero ja, ziapea eta horre gauza, bakoitza, hor imaginazioa, jogurra erabili dugu, nahi duzu. Simplea bai, baina unibertsala ere bai. Europako batzordek onako sakeleko mugikorra edo telefono mugikorran kargagailu jarri nahi ditun bezala, unibertsalak. Zema kargadora eskazu etxian jaien? Zupak, kontatu? Falta zaizkit kontatzeko. Bai, segia da gaina gero oitxura daukau gordetzeko, zestia, purtzen. Ba espadarako. Bai, ba espadarako. Eta gero, esaten da ez, honek ez dit balio edo badaukezu baten igual. Hori lanean galdera hori tipikoa da. Badaukazue telefonoa kargaitzeko, eta ze modelo. Bai, baina gaur egun azken finen gehiena ibiltzen dienak bi edo irudie, baina batek esate izunen. Nokia 700 ez dakizen. Hori ez istitzalda. Prehistoriakoa, ez? Historia aurrekoa. Bai, baina, lehen basan, ointzen badaude, uste dut daudela, 3 gutxiola bera oin. 3 kargadore mota. Lehen bakoitzak, etxe bakoitzak beria zeukan. Orduan, ez bazen eukan etxe hortakoa, akabo, eta gaur egun, 2 o 3 daude bakarrik. Bueno, bakarrik. Eta hala ere. Gure etxean horrek esan nahi du, ja gure etxean 2 ezberdina badaude. Baina gero, ez da hori bakarrik. Gaur egun zenbat, kuke kuadrian esaten du, bizikleta ere, gaur egun bizikletak elektrikoa dira asko. Kanbioa elektrikoa da, horretako beste kargadore bat behar duzu. Horren zago da entxufia. Gero, telefonoa, tableta, ordenagailu eramangarria bai. Makina. Bai, baino behitu. Ordenagailua dena. Kasu hontan zuk esan bezala telefonoa, argazki kamera digitala, honako aurikularrak, bozgoragailuak eta tabletentzako bideratuta dau ekimen hau non Europako batzordek hemendiken 2 urterako epe hortan burutzea espero dun. Eta salduko aparte bere izita alde batetik gailuk eta beste aldetik kargagailuk. Orduan, bueno, aurrerapen itzela izan daiteke zen eta azken finen datun arabera urten 11.000 tona zabor sortzeiola eta... Ez da broma. Vale, bueno, hemen gure entxalada bagoaz, pixkanaka, lanak aurreratzen esan ditekena, errefautxoak moztuta bota dizkiogu, txampiñoiak ere edo barren gorritxoak moztuta botatzen nahi gea, oain aranak zatituta botako dizkiogu, alik eta txikina, brigazta mamurtuta botako diogu, eta bueno, ja minutu gutxi falta dienez guztia osatzeko, hori da, gure sandwich hawaiarra labean sartuko du. Bota dioguna, hori da. Piperrotza bota diozu. Mina kasu hontan. Pixkat hor jokatzeko bai gozoakin, bai gazikin, baino baita pikanteakin ere. Nik uste gaur gure hau zapaiak edo zeren zain jongo hiela. Ea, ze gertatzen den hemen. Vale. Eta gero, hau, kipula zer dijoa, horren gainean, ero, ez izaio gero nire gainetik bota pixka? Ai, baina orduan hawaiar, ze hawaiar izango azure, alkandora bezala, sasi hawaiarra, hori basolarina da zigor. Serio? Ez da hipsterrera iristen ere. Nik irakurri nuenean gaur hawaiita zitzen bar gendula, eta zen, nik badukat, nik alkandora hawaian etxian da. Jak, hango basolari zan, ibiltzen die ba. Hango basolarik palmondotan gora eta bera olakoakin ziurrinik ez. Baina, tira. Kanpora, bai. Serio ez dezula iniz jarri olako alkandorarik? Moda-modan egon die, eta egoten die udaparten behintzat, eta zea onako uretarako bainu jantzitan ere, bai, palmondoko, ez. Gu dauzkeo betu, gu mendiko bizikletak inoen ibiltzen gara, hor jetxirak eta iten, da gara kuadrilla bat, 10 piku. Bi gazte dauzkegu, gurekin entortzen dira, Adri eta Markel, eta Adri eta Markel bero iten duenean, agertzen dira olako hawaian alkondara batekin, bizikletan ibiltzera. Gau, guk ititu, jetxierak eta hor, babesak eta jarri behar izaten dira honek, hawaianekin, gainera, eure esatu, hau bakusetako dan, gorantzasua zenien, beruakin, irekita eramate dute, botoi guztiak irekita, paparra biztan, fresko, eta egia esan, claro, Adrik dauka olako bigotetxo bat, olan txikitxo bat, olan ondo moztuta, eta joten dio, baina celebre itxura, kasko olan, betaurrekoak honek jetxiretako kaskoa ez da izan, eta olako alkondarakin bizikletan. Baina azken finen bere adineko jenden arten hori ohikoa izango da, azken finen txotxakin ikusi zaitun bezala, ez? Hori klasiko da. Ozer, txapela faltatzen zo. Enaz txotxalian.
Betio, belarra guztez da, mendin eta nabilanien igual bedartxo batero hartzen dut. Hori, txotxestotatu, eta ni oinea... Hori da, gazta urtu arte. Bai, urtu arte, ze azken finen ogie. Ogie. Izen bat aurkitu barko dio, Jaione, horri. Ai, pentsatzen egon nintzen. Bai. Bai, ez handik. Ez aizuatea. Ez. Belaki ogia esan dizut, zakit. Ez ogia ez dare, belaki opila. Ez. Eta dieta nola esan duzu honek egiten dutela, horiek dia hidratoak ia eserrez. Eta irinek ezer. Ez hori da, saiesten due guztiz eta honen ordezkatzeko edo hau ordezkatzeko askotan ibiltzen due arpendola txetua edo gehitzen due. Bai. Gozo gintzarako, mafinak iteko edo olako gauzek iteko. Hola nero gehiago nahi dozu, Jaiona. Gehiago, horren lizun behar du zigor. Bale, nego esaten, no? Lizun. Bale, orduan ingo dana da. Igo dio temperatura. Eta horrek, urtuta, ondo urtuta. Ondo urtuta. Eta hau ere, ustez, bokadu eharrak jarriko ditula, zigor zei iduritzen. Nik hori ez da, eta horrena, ez da, itxura ona ez dauka. Hori probatin morka berrona dago. Hau, nik, Alesekin 2 urte lanian da, olako gauzak ikasi ditut egin. Eskatzen? Hori ere izaten da, ez? Ez dio guztu ondo hartzen ba, Jaione? Ez dio guztu ongi hartzen. Ez dio ondo hartzen guztua, Bai, oi maizu nahi. Ze esango te due it girlseko, kuadrillako guztiek, Berai bezalako gara gu. Jatunak. Hori da, eta hortaz gain, olako orrialde eta perfil edo profil asko daude, gure ingurun, euskaldunek, eta guk gutxi batzuk izautzen ditu, tarten it girls. Zuek gehiago izautzen baldin badituzue, favorez, guri ere erakutsi horretarako idatzi txorienea bildua eitb.eusera, eta zuek zer horri bazadete olako perfil edo olako toki kudeatzen dituzunak, idatzi zuek, aizue, aurkeztu ni tatata. Baina bai dala gaur egon da, olako jatetxe honetara da juten zarenean, ez? Ni bai geratu naiz, atatzi zute platera, eta lehen gauza jentia egiten duena hartu da. Noski, bukatu ondoren ateatzea alperri da. Usain doa hartu argazkiatara eta kuadriako ibialdo. Inbidia, zigor. Gaur egungo kaltea inbidia. Ja, baina... Emateko. Gaur egun distantzirik ez da, hola. Dana momentun dakigu, enteatzen gabillo, hau Jaione arzakenian dago. Ez, Jaionek ez ditu zintzilikatzen olako goze. Ez? Baina esatik, joaten entzarelako, ero? Zigor, noiztik ez dautzen gazuk uste dauketela, ni dauketela pazientzia argazki ateatzen aitzeko platera. Hori aurrean daukazula, zuri ideika. Nik atatzen dut, batzu dei. Gero ideiak hartzeko tondo baten da. Ze hor, asko esaten da, goi mailako sukaldaritzan, bai, plater hori sortzen lan handia dago, baina gero aurkezpenean ere, kriston lana dago, ez da bakarrik platera errezeta ez, dana ondo gote. Gero, beti esaten duguna, nola jarri, horri ze marrazki, nik hori jatetxetan egiten dana gaina, ero hartu, marrazkiak eta ideiak nola joan aldan, ez? Hau, honekin da, hemen aipatu izan dugun askotan, ez? Koloreak, testurak, denakin jolaste hori. Nola guztazu? Oso ongi, beda, horren inguruko eskuliburu bat aurkitut eta egunen baten hemen aurkeztuko du nola dena dijoa hortaz, nola aurkeztu platerak eta ze formulak erabiltzen dien azken finean, aukera desberdinek. Eta ingo du horlako monografiko bat, bai? Venga. Bueno, beda, piña edo ananan formatu do. Ni benetan, oin? Tapa jarriko diogu. A ber, oin jarri duzuen txoriene. Hemen azpian hamburguesarik ez dago, Hori, borobil hori ez da hamburguesa. Ematen du, baina ez. Erdian zuloa dauka. Anana. Hori da. Eta oain hori ez ozteko, azken finen gazta hori urtu nahi du, haien esertzen ganen, sartu berriz eta labe itzalita dau. Hortxe utzi mesedez. Niek bien bitarte hortan, ensalada zerbitzatzen hasiko naiz, eta horretarako hartuko ditu, nahi ditugun ontzik. Izan daiteke plateran bertan, plater kombinatu gisa, jarri daiteke edo bestela... Aldamenean, ez? Hoi da, gaur egun gaina onlako ontzi ponpoxo dauzkegula eskura. Bueno, eta hoi ja, zer afari moduan ondo, ez? Nik uste afari harine izan daitekela, gazta horrekin eta... hortxe. 50-50. Hau eta hogi pixat aldamenean.
Ensalada bateko, gero. Ba, bera, Gauntzeko ensaladai. badau. Sasi ogia, baino badao. Ba, ni ogi jarri, gero. Ensalada bateko ogi. Sanguitza jango dut, bere hortan. Baina niri aldamenian, gero ogi pusketa bat, bai, mesedez. Ogi asko ez du jaten, baina ogia behar dut egunero nik, gure etxean. Iep, Ara, horrek ez du Ez? jarri nahi hor. honek zurekin nahiko zuen. Bai, nintxe bestiekin batera. Gozua, oso gozua gaztau, Eta jarraian, Kipula. itzaliko deu, eta kipula pixkat. Honi aukeran, ezti pixkat edo modena ospin izaten da honako krema, gehitzea ere izaten da, hori norberan Nik aukeran. hau, jaioneko etxean kipula nik ustot, astero eltzekada jartzen dut, erregosten. Eta ensaladai batzutan botatzea, bestela guarnizio moduan, kipula erregozia edo zerekin. Arraiakin, aragiakin, edo zerik, eta bere hortan bakarrik ere jateko, goxua da, hartu ogi pixkatekin da, ero hori eta ero gaztapusketa bat, eta bikai. Bueno, ia, Bueno, amaira joteko Bukatzen. Eta, hori alde batetik, bai, eta bestetik, hemen dakau ezue, hawaiar sandwich berezia, hola, nes? bai, Hola dituko dio, hawaiar sandwich berezia? txorieneko hawaiar sandwich berezia, join, itgersen eskutik. Jaione, erronka handi baten aurrean zaude. Ni, eta zu, Ez, niri hawaiar pizza esan dut, behin eta berriro, ez zait gustatzen. bueno, Bueno, a ver, ateatzen diate, eta jaten dut, eta enaiz hasiko horre, simaz, baina enaiz ez dut eskatuko nik toki batean. bueno, Nik sandwicha berorren behiminekin, unan. Hau ez diko, zer da? pina. Zer. Una- Osaen urteko gabonetatik hor zenukan, Mesedez, freskoa dela zure horren moztut, baina bueno, kombinazioa nahiko ongi dau. Eta egia esan, honako ogi moduko opile honek ere balio dezake, Harrigarrie, baiet? Bai. Ogi bakarri da lan. Bitu, nik esan dizu lehen, ensala jateko ogia barro dela. Zu ba oso ona dau. Oin bai, egin hartzen zaio jaulan bakarri janda, tortillan ikutu hartzen zaio. Eta gero ba entsalada. Briakin, zu ja bria dastatuta zaude, baina besteok. Ba haure kombinazio hau itgersena ba bitu. Bai? Ea ba, Oso. Bai? Eta egia da, bueno, txantzetan esan dut, baina kasu honetan ananak, hor gozoi kutua, eta gehienen bat normalean txerrikiek eta olakoak ibiltzen dituenean, diela langasia bat fuerteak eta txerriakin gozoi kutu hori ondo da. Ondo da, gustatzen ere. Labur bildut, hau eskainez gero jatetxen baten eskatuko zenukela. Esan baiez, bestela... Segun zer da ona, aukena, Esan baiez, bestela bihar bakarri nator, eta zuek badakizue, horri txoen, bihar beste saio batekin eta izango gehiata. Eta zigor, oso ona, Bihar arte.